Josu, defini didazu Itziar. Bueno, Itziar da lagun eta bidelagun alaixa oso. Eta batez ben, Itziarrengandik gehien gustatzen izaten gauzetako bat da, bere xelebretasuna, bere bertute bihurketan dauela. Itziar, gauza bera? Bueno, Josu da... Ez, defini didazu Itziar. Hori zaila da, Bueno, etxoin. Bueno, Itziar da neska bat, alaixa, bastante celebria, despistadia bai, zatik ez bai, despistadia da, zeba da. Baina ona da, batzutan hankia sartzen dau dano mouan, baina aurrea egiten dau. Bizitza honetan hori da, aurrea itxia. Baritxo, merienda duzu ya? Bai, bale, oso ondo, eta dena jenduzu? Bale, oso ondo. Itziar Arkauz, Oñatiarra, 29 urte, Sudurgorri bariko lanian, erizaina, Eskoriatzako Jose Arana egoitzan. Da, gizarteko talde bat, gustau itxe esatena, pentsa esatiala, vulnerabliak, eta ez dakit, niri gratifikantia pentsa esat, eurari emun alzatena, alaitasuna eta kariñua. Nik uste dut, edade honetan horren falta, nik sumatu dut horren falta dakoia, ez? Itziarre deko aixe berezi bat, ez dakizela esango nahi. Da pertsona bat, bera hola da, alaixa da, ez dakit, gauzak ikusten ditu ikuspuntu batetik igual, zudoko zirenien egun bat oso txarra tema zerixo batea zero, badauko kapazitate gaitxasu berezi bat moduan beste puntu batetik ikusteko. Ez dakit nik klaun faseta hori da noez, baina ni bentsat ezauketan dutenetik momentu askotan sorprendiru induz, harritxu induz, hori, dauko zerbait. Humoria guztiz bialgezkoa da eta berak hori zabaltzen digu eta hori eskaintzen digu, ez? Bere alaitasun hori. Bai, nik uste dut Itziar beti izan dela apur bat lotx, ez? Itziarrek beti eduki dau lotx barruan, baina oina saleratu dau, ez? Oin konturatu da, Sudurgorri bat jarritea, bere lotxtasun hori magnifika huiten dela, ez? Eta bai gustau itxesat, azkenean Sudurgorrixak iten doztena da, permisu emuten dozt, ni benetan naizena eta arateko, ez? Eta lotza barik, eta hori gustau itxesat. Baina bai, beti eukidot nire punto paiaso hori, ez? Nik uste bai egoiliarrentza, diela etxonetako basia eta guretako dauen gauzek importantiena, baina baitxa langilentza bai, ez? Norbera ez badau bere lanian egun non bat ez badukotzu, ez badau gustora eta pertsonekin lan itxen badozu, olako bat eukitxe aldemenien, desde luego, lagungarri da, oso. Itziar beti zanei da hortaz apur bat lotx. Neurri handixenian dana dala, Itziar da Jose Arana egoitzara egunero faten dana. Gaur bestela dia gauzak, Eskoriatzan lanian diarduen 5 urtean lehenengo aldiz. Gugara, Ni naiz pox, eta ni naiz lotx. Gu etortiak hori alaitasun puntu hori, momentu hortan asketia euran ardurakin eta egotia hortan, ez? Zer bestela beti dauz, azkenean egunak luziak jendia hemen. Hemen eta orain egon, gainera ondo, disfrutau, posik, euran dako nik uste dut dela adrenalina txute bat emoan, ez? Alaitasun hori eta... Klaun batek konektatzen dau igual mintzaira edo lenguaian arazoak dituztenekin komunikazioan alde ez berbala erabiliz, konektatzen dau errezago askotan hizketan baino, ez? Eta uste dut dementzia arazo eta dementzia duten pertsonekin
konektatzeko balio ahal izan dabela klaun izaera horrek hitzik gabe emozioak espresatzeko gaitasun bat daukalako, ez? Dale más, dale! Bueno, oininguna da, karrera bat globuana. Hasiko dia globuako, fango dia pasaitzen banan, eta jau bidia, bonaino. Klaunek esatiak egizazan kriston pixuadako, ze egiten dut, gentiari bestera batean lagundu, ez? Azkenean ikusten dut gentia pozik jartzen dela, nik injoten zerbaiteatik, eta gainera nik ondo pasa egiten dut, edo disfruta egiten dut hori egiten duten bitartian, ez? Niretako hori da pasadat. Titulo irakurko zuet, esaten ez diren hitzak. Jakinete, inen jau zerta datorra. Zati, nei ez dut dazu izan, lan dut ez dazu. Eta inen badea hartan dut. Hola, gratis. Hala, fuera. Bueno, ez dut zaitxixatzu Fatema gara... Ez, zuzendaritza gelara. Eta berba ingo dugu bertan, jasarreko gara lasai. Lasai esan, persona normal. Zazarik esaten, ez dakitera lasai berbaiten, hori zabitza esaten, zenei zure pasibidade horrekin ez dakinik, Zer, nik nabil esaten, komentetiko gauza lasai, bestea nina izkapasa hau ezer burlaketako. Ez dut zukendu, Eta neri bai, Bai, baina hori, danokin azarraketan, hemen, eskolako pasilloan, zer lortzen duzu? Potxeta motxe sortu zanean, nik beste pertsonai bat itxen egin, orduan, hainen klaun papel bat itxen, ez? Ni nintzen beste aktore bat. Gero, irazan etorri zan, irazan antzerkigunia sortu gen Josu eta Bixok, eta hor bai eukine ben ja aukeria ikastaro batzukin gituan, eta horri izan zen ere lehenengo kontaktua klaunakin. 2015 urtean sortu zan Oñatin irazan antzerkigunia, ez eskola bat, ez konpainia bat, herrixan antzerkisa maite dauen danendako topagune bat, askotarikoak egiteko aukerakin. Hola sortu behin adibidez, Zupituki, improvisautako antzerki ikuskizuna. Eta horri diketa bezatzu, lurra gana zikina dagoela da. Zupituki, Zupituki, berriz. Zupituki da ez da, bale, berriz. Bueno, Zupituki da, Zupituki sortzen den ikuskizun bat. Bueno, modalidadiak dakon berezitasuna da ez dakola teksturik, orduan tekstua sortzen da momentuan. Pasaiten dena da, hori da bentaja bat eta hori da problema bat bai. Ikuslian proposamenetatik abiatzen gara. Orduan esaten du, bueno, edo zeinek esateko aurretik papeltxo batzu banaketan dulako. Venga, zuk, esan, ze idatzi dozu, ze titulo idatzi dozu. Eta, ez dakit, igual, txakurraren sudurra berdea da, ez dakit. Eta igual, hortik abiatuta, hori esan dutzu, hori da estimulua, eta horreri erantzun bixau. Entrenamentua behintzat bideratu bida tekstua sortzera askotan libre izatera. Libre gorputzez eta harimaz esango nik bai. Permiso kontutan oinarritutako zerbait da. Gu gure buruari emuti xauen permisua edozer gauza izateko eta edozer gauza sortzeko edozein momentutan. Eta tekstu izela ez dauen, ezin gara geratu pentsaiten zer dan esan biuna. Lehenengo etortzezatzun horrek balixo dau. Eta lehenengo etortzezatzun hori da sinizgarrixa eta lehenengo etortzezatzun hori da ona esango geke. Kuestinua da gure buruari askota pentsaixakola okurriusakon hori, ez dela ona, ez dela geniala, ez dela graziarik ingo, ez dela efektua lortuko, orduan entrenamentua bideratzen da hortara. Onarpenera, juiziorik ez egotera. Bai, juizioa, bai, hau da, azkenean, txoin lasai. Bota inbio dana, jazta, hor. Bueno, nik uste dut, barrutik egiten dan dana, beti ona izango dela. Hau da,
Publikoak ikusten badau, benetan zabitzela, eta oin da igual momentua, kontzeptu hori ipaketako, da la verdad, da egia, bai? Zu benetan baldin bazabitz, benetan pentsaien dozuna iken, eta benetan sentitzen dozuna iken, hori publikoari aia utxesako. Dan moukua dala. Egisa baldin bada, aia uiten da. Eta gu hemen, hortan trebaketan gara, ez da? Esaten duna, egisa izaten edo behintzat egitxik abiatutako zerbait izatea. Ni konturatu naizela, ni neure buruari zenbat muga jartzen naizen juizuan kulpiatik esan du, ez? Azkenean, beti zaitz pentsatzen, eske hau esaten bot, igual pentsatzen dagoen naizela ez dakiz zer. Edo beste hau esaten bot, gehatuko naiz, gaizki gehatuko naiz, pentsauko hauelako naizela ez dakiz zer. Eta improvisazioan horrek ez dotzu balixo. Osea, improvisazioan lehenengo etortizatzun ideia burura hori da ona. Eta ezin zara gehatu pentsaiten, ona izango da, no ez bota. Eta hori ikasten gabitzaitea, ez? Apurtxat, gure buruari limite horreik entzen. 1960ko kontun bat da, eta Estatu Batuetan sortutakoa. Eta Espainia mailan badau, hiriburutan eta hola gazteleraz badau, eta badauz talde profesionala kontara dedikatzen dienak, eta euskeraz guk dakigula ez daku erreferentziarik. Orduan, berritzaile euskeraz bai esango neke, eta gazteleraz badau estruktura bastante potente bat. Ikasten ditugula improvisazioan gauza asko bizitzarako onuragarri dianak, adibidez, da oso importantia bata bestiari entzutia. Iten du, de hecho, entrenamentutan, iten ditugu ariketa pila bat, bata bestiari entzuten ikasteko. Oso adi egon biozu, bestiak esaten dagoenari, zuk horri beste zozer gehiketako, ez? Eta hori baita, bestiak esaten dutzunean ideia bat, ontzat hartzen. Azkenean zuk negau iten bozu zurek idian ideia bat, antzerkisak ez da aurrera iten. Blokea moan iten duzu, eta orduan ez da aurrera jarraiketarik. Nik uste dut, adibidez, bi ideia horrek diala oso importantiak bizitzarako baita, ez? Eta horretaz gain, norbean sortzaile izateko gaitasun hori, ez? Hori oso polita da, ikusten duzu, zube gaizarela edo zein ideiatatik gauza oso polit bat sortzeko. Kurrikulunien irakurtzen dut, traktore saltzaile esperientzia ez dakozula, baina saltzaile esperientzia bai iztuzuna jartzen da, zer? Alfombra... alfombrak saltzen zeren. Ondo, alfombra persak zikulu zen duzu, ose alfombra tipo saldu izan duzu? Persak, bai, eta aparte, silvestriak. Alfombra silvestriak. Eta Itziar eta Josun kasuan igartzen da datozela paiasotik, datozela klaunetik, eta alderdi hori festa edo posa edo klaunak eukileiken hori, ez? Edo inkluso tristuria danian klaunetik enfolkautako tristurian usaina eukiten dugu. Baina hori, alborotua, jiji, jaja, horreik danak. Emutetxue Josuk eta Itziarrak. Xabi zau naiz, dantzaria bila. Irasanen eta supitukin bakarrik ez, Potx eta Lotxen proiekturako badaki egoitzek Itziar eta Josukin elkarlanean jardutia zer dan. Egoitzek eta Txinparta Bertso Eskolako beste hainbat kidek. Izan eurek eginjakoak dia Potx eta Lotxen diskoko letrak. Potx eta Lotx, Gusta esat. Personaiak zela sortu dian, ezaugarriakoin, zela defenditzen dien personai horrein ezaugarriak showan bertan. Zerbait divertidu ala pentsa esat. Eta pasadozkuen kantu zerrenda bat, eta bakoitzak bere kantu zerrenda, proposamenak zian, zerrei buruzko kantak gure zituen, eta guk bakoitzak kanta bat edo kasun baten bideo bada, usteot, inziala. Polita, gaina guk
kantu entzun barik idatzi geben letrak, eta gero entzuten duzunean zure letra hori kantu bihurtuta ilusioa egiten du bai. Bai, nik uste dut Javi Sounden inspirautako personaia dela. Oin arteko, diskorik onena, hau da, kaleratu duen diskorik onena, osea, geuria, baina, ez da, zenbat disko joan du. Lau edo, onena, hau asko gustauxako. Zergatik, lagundu dozkue txinpartakuak eta euran letrak izan dira oso bereizgarriak eta oso musikalak, ez da gizela esan, musika jarterako orduan oso ikusi iken zen, ze musika ukan, eta horrek asko lagunketan dau. Eta jendiari asko gustauxako. Eta esaten dozku, Josu, kotxetik ezik enduri gabitze diskua, eta horrek postasuna emuten dago, ezta? Norberak inako lana jendiak entzutiak, postasuna emuten doztu. Neri eta guri talde moura emuten dozku, bai. Bueno. ¡Ay, ama! Buenos días. Buenos días. Aquí Concéntrica. Y Translúcido. Sí. Venimos a hablar de... Bueno, estamos aquí, no nos hemos desplazado. Claro. Para hablar de Josu y de Itziar. Sí, por videoconferencia. Sí. Porque como cuando se ponen la nariz les aumenta todo. Les aumenta la sonrisa, les aumenta los ojos, les aumenta la locura. A mí me hace mucha risa cómo hablan. ¿Ah, sí? Porque tienen así un acento como vasco. Sí. Y cuando ponen su carita así tierna, ¡ay! Son más bonitos. Sí. Y muy creativos, ¿eh? Los ojos, sobre todo los ojos, es que son luz. Tienen unos ojos y una mirada de clown. Sí. Y también yo querría decir que yo creo que tienen una evolución, una progresión infinita. Que están ya en un punto en donde ya solo les queda avanzar. Claro. Más avanzar todavía más. Y para eso proponemos lo del número de clown. Claro, es verdad, era para eso. No hay nada mejor que practicar y confrontarlo con el público. Adiós, un beso muy fuerte. Un beso a todos. Ermua da hau, bertako antzokisa, eta hemen emanaldixadakoi gaur Euskal Herriko paiazo ezagunenek, Pirritx, Porrotx eta Marimototxek. Bai, gustoko dakot paiazo diferenteak ikustia, eurangandik ikasteko eta gustauin esatelako, bai, nipe ondo pasatzen dutelako. Baina hoxe bai ikasteko, bai, ez beti hartzen duzu zehoz eurangandik. Poza ematen du eta ondila. Ni ere 23 urtekin hasi nintzen paiazo gintzan. Herri gintzan eta euskal gintzan lehenagotik. 18 urtekin orentzero jaialdi antolatzen, baina pintatu nintzen lehen aldian 23 urte nituen. Beraz, ikusten dituzuenean horrelako gaztiak adin horretan, pailazo gintzan, amets bat betetzen, zeure buruare ikusten duzu haien buruetan ez. Eta orduan, poza ematen zu eta ilusioa, gainera, pixka bat pailazo gintzak, gintza guztiak bezala, bere referente berriak behar ditulako, jende gaztea, idei berriekin etorriko dana, ilusio berriekin, amets bat betetzeko asmoarekin, euskaraz, pixkat, eta oinati bezalako herri batetan, ez? Herri bizia, herri aberatsa, harreman sare sendokoa, ekimen ugarikoa, eta horrek ematen du berme bat eta oinarri bat, gainera zuek ezagutu zaituztet Irazanen. Irazanen lanean aurrekin, gazteekin, eta gertutik ezagutu zaituztet, bertan izan ezelako gonbidatuta zuekin, ikusi dut zuen artean ze harremana duzuen, berdintasunean oinarritutako harremanak, laguntasunean oinarritutako harremanak, lagun talde giro eder batean, gauzak asmatzen, gauzak sortzen, eta ni uste euskal gintzak azken hamarkadatan aurrentzat, gazteentzat eman duen bezala asko, gaur egun aurrekin, gazteekin ari dela prozesu parte-hartzaileetan, ez? Eta Irazanena, ni uste prozesu parte-hartzaile oso ederra dela, ez?
Apuntatxenetik ez duzuen parlamenturik eskola santu honetan! Abiatu ginen, bueno, ganberrorena eginez pixka bat, ez? Gero behin lehen eguna pasata eta bigarrena, eta konturatzen zarenean, hau luzerako joan daitekela, eta ametsa hau abentura luze bat bilakatu daitekela, eta ederra, pues, sentitzen duzu beharra ikasteko. Eta orduan bai, hor pues, ikastaroak dituzula, bai antzerki gintzanak, bai herriko koruan izena ematezu, astezea kantatzen, ikasten. Gure kasuan horrela izan zen. Bai, Mototxen kasuan, bera antzerki gintzatik etorritako neska bat da, antzerki gintza ikasi zuena, eta klasak ere lasartorian gaztetxean eta ematen zituena, tartean ere pirritxi eman zizkion aiorari, oso gazte zenean. Prestakuntza, bai, oso importantea da eta beharrezkoa da nik uste dut. Eta gainera konturatzen zea denborarekin, zenbat eta gehi hobeto. Abesten badezu, hobeto. Musika instrumento bat jotzen badezu, jo, askoz hobeto. Antzerki gintzatik zer baldin badakizu, jo. Eta, bueno, dena da importantea. Guk dena ardizka egiten dugu, hori ere bai egia da, Baina, bueno, maitasunez egiten dugu, sinisten dugulako, eta hor gaude, eta hemen gaude, eta espero dugu luzerako izatea. Eta aiora bera, Periz bera, arte ederrak ikasi zituen, musika karrera egin zuen, musika irakasleare bazan, eta orduan ja etorri zian beste prestakuntza batekin, ez? Eta geure taldeari aportatu zioten genero begirada bat, pixkate emakumeak taldean edukitzea ezinbestekoa zalako guretzat, eredu pedagogiko bat izan nahi bagenuen. Hasiera batean, taldearen hasierako ibilbidean euskara eta laitasuna zian ardatzak, ez? Baina umeak eta familiak horre aurrean dituzunean eta egiten dituzunak, holtza gainean egiten dituzun horiek, errepikatzen dituztenean, esaten dituzun horiek errepikatzen dituztenean eta konturatzen zarenean benetan kasu egiten dizutela eta irritik ze komunikazio, ez bakarrik transmisioa, baizik transmisioa bai, baina bi norantzatan, ez? Azkenean konturatzen zea hor ez den ari zarela. Eta horri eutxi genion, eta horrari gara buru belarri. Era batera gure paiazoa izateko grina hori piztuxaku eurak be ikusita, ez? Eta parte baita guretzat eredu dira. Guk beste paiazo mota bat lantzen du, guk klasikoa gara, sinpli hauak. Oinarrizko klauna lantzen du, ez? Oinarrizko paiazo gintza eta... Pertsonaia osatua zegoen ni taldean sartzerako, bestela ez nuken sekula hainbeste pintura aurpegian emango. Beran dugu sartu nintzen eta ez guzi. Baina, bai, azkenian pailazo izateko 1000 modu daude, pertsona izateko 1000 modu dauden bezala, eta guk bide baten autua egin dugu, baina noski irria anitza dan bezala, irrigintza ere anitza da. Hala ere, importantea aktitudea da. Ni eszenatokia jo, eta gorka horbizu sentitzen naiz. Gero bideoa ikusten dut eta Xabier Zaldiaz naiz. Bueno, Xabier, ez dezu gaizki hartuko, ez? Baina hor sentitzen dezuna, hor ematen dezuna, nortasun hori, aktitude hori, hori da oso importantea. Eta hori gehitzen badizkiozu, ikasitakoak eta zuen ilusioa, zuen gogoa, zuen maitasuna, eta gero zuen herriarekiko lotura hori. Eta gaztetasuna, porrot. Esan diet. Bi aldiz esan duzuen. Hori badezue, eta irribarre horiek, begi horiek ikusten zaizkie, ez, distirak eta hortzak ez arima ikusten zaie begietan, ez, pixkate oran hori dena badute, eta bi bazuek animo eta gozatuko ezue eta gozarazi. Sorte hon da animo, eta gozatu. Opa, Pontxe eta Lotx! Opa! Pontxe eta Lotx! Euran jarreran asko fijaiten naiz, beti ikusi dut oso ikasileako jauran mugimenduak ez aktoriak dira eta asko gustatzen zait, baina hortan abiez fijau egiten naiz, pero musikia bai,
musika motia be, hortan be fijaiten naiz. Baina, zela jartzen da? Ze, marimototxak txaleko. Atretsua, erropak, estetikia, erabiltzen dauen, manipulatzen dauen objektuak, gero atzeko lonia edo erabiltzen dauen panelak be, atentzioa diketan dozta, asko aldaketan daue. Aurten erabiltzen daue, 3 panel diferente, mobitzen doiaz panelak, eta hola sortzen daue leku diferentiak, ez? Bueno, ez aukera bat. Gusta hau, fregonania ninu barre, tarero, tarero. Tutururu, tutururu. Eta potxe eta lotxen txanda. Angio zarrendako emanaldixa, bertako manjao auzuan. Gaurkoa berezisa izan leike, ze gaur hemen gauz Angiozarreko manjaoko elizan, eta itxuria honi be, elizan mendideiketa xaue, eta klaro, gu be, Euskalo menditik elizan mendira, ez? Bastante, eta gaina auzuape, bastante antz omendako, ez? Oso politxa, eta bueno, gaurkoan hori eliza baten ikuskizuna. Horregatik, zeruan diren aingeru eta santuekin bat eginda, guk ere eskerrak emateko abesten dizugu. Horiek txorrotxio, aizeak zer dio, naturaren erdian zenbat dibertsio, guztiok elkarrekin txiki eta handi, lekurik ederrena da Euskalo mendi. Nik usteot nire gori esan da, fasiak eukiten dago, ez? Hasieratan lekua ikusi arte, nerviosa egoten naiz. Gehia lekua ikuste dutenean, tranquil joiten naiz, dana preparau, gumaki, hau ez dana, hor bastante tranquil egoten naiz. Mikroa jarri baik noan oian, Bai. Eta gero berriz, nerviosa jarten naiz, ikuskizuna astiar dauenean. Dala ikuskizun bat oso entretenigarria bai aur eta bai gurasoentzat, da oso ikuskizun animaua. Arrazoia nabaria da, ez da? Epende paso bidez, muy bien. Barre horrek ez dut ulertu. Nik potxe eta lotxen proiektuari ibilbide polita ikustexat, ibilbide luzia eukileike. Nik uste dut dakula kriston ilusioa, kriston gogua, eta beti esaten da ez, hori jartzen duzun momentutik, lan handisain jakotzu. Gero jentiari guztaikia ez, baina momentuz ikusten abil, gure ikuskizunak erantzun hona auki dagoela, jentiari guztau inxako, etorritxexaku esaten ez, oso politiak. Aurrekoan esan oskun, kriston deskubrimentua izan da, eta batzenian, nik uste dut hori hona dala, ez? Bidia iteko, seinale hona da jentiak hori izatia, así que, bueno.